Kaixo ito. Aupe. Kaixo. Eskutatuan enorra hor atzian eta etorri naiz. Bueno, zemuz. Oso ondo. Ondo. Ondo ikustezu, eh? Bai? Ene esan zeniaten gaurko saioa zala lanan inguru, lan askoitan inguru, lan lepo. Itean inguru. Eta deskargatuen nire bizitza laborala. Ai, bala, litxe. Horri bat, da hori. Bai, bueno, erdia. Laburpena pasat, Bizitza Seguro. Laborala edo lan bizitza. Lan barkatu, bai, lan bizitza. Ibili naiz, besteak beste, euskara irakasle, ostalaritzan sagardotegian, udaleko eta isialdian denetatekin dut, autonomo faltxua izan naiz, hau igual ezin da esan, baina, bueno, hola pasatu da eta hola esango deu. Gero, eskoletan taierrak ematen bai ibili naiz, eta bain, ba, honi lana albazaio deitu, ba, hemen nago, lanean edo. Autonomo faltxu zertan zehazki, osea... Bai, ba, autonomo faltxuena trampa bat, esango nukera ez dela oso legala. Ez zer den badakit, baina zer itentzen duen? Denetatik. Ah, bale, ondo. Bai, denetatik. Ondo. Bai. Bai, ezin dira atu goio eman. Bale. Ba, eta, bueno, badago gozat, behen, ere bizitza laborela jantzana ateatzen, baino hor dagona, eta da, klase partikularrak ematea. Eman dituzue? Nik bai. Nik ez. Bueno, lehen guzina, baina ez da. Nik gutxi, oso gutxi. Mitiko udaran, txeko lanak inberditu. Venga, bita abizen bat da. Lau, venga, oso ondo. Bat urte zitun? Sei. Sei urte, ondo. Ja. Yeah. Ez zuka izan, manintuzu? Nik ez. Eta eskerrak. Toko, eta jaso dituzue? Bai, oi, baina oski. English. Osa, baina ez banaka akademian da hola English. English Academy. English. Bueno, emango ditugu. English Corner, de hecho. Gaur emango ditugu, bueno, ateitut, datu batzuk ateitut. Eta Euskal Herriko gazteen 80%ak, zuek lau kenduta, eman ditu... Ni baietz esan dut. Hiru kenduta barkatu, klase partikularrak. Vale. Eskola kirola eman dezue. Bertxo eskola. Bertxo eskola, ah! Claro. Ikerketatik kanpo gatu ya bertxo eskolakoak. Ba, bueno... Teoria, eskola kirola mateunak, ez du maten klase partikularrik. Ah, ez que guk seguruenik partikularra gehiago, eh? Bai, ez. Gu irurok, zuk igual eskola kirola gehiago pedazan. A ber, berez ez, eh? Oindala biru, ez, pandemia aurretik, posmitiko atean un monitore... Bai. Zatitulua, eta hor dun, hor udara hortan, egon nintzen, ba hori, ba, gazteekin eta, baina zan kirola, manualidadeak, osea, bai. Monitoria. Bai, monitoria, hori da. Ez eskirola, bai. Ez itzalia, esaten da, bueno. Bai, bueno. Erdiratzailea, bueno, kontua kontu. Partikulartatik diru asko atea daiteke. Eta esango izugu gaur nola. Asko ez. Bai, ba. bueno, kalkulotxo batzuko atea ditugu. Zelanetan kobratzen duzu ordua 15 €? Bueno, hor, nabardurak. Okurritzen zaizkite. Bai, baina esan nahet. 15 € nabardura haue, baina oain sartuko. Hori ere nabardura haue. A ber, utzi aitorri bere sekzioa. Baina, zez, 10 minutu azkar. Lehenengo araua, beti LHS-iko, oza, LHS-tik berako gazteak, ba, ez, ba, DBH-en komplikatu itea. Fizika, kimika, azterketak, no seke, pututun, eta ez da, LHS-iko gazte batekin, gero, batxierra, oza, DBH guztia bai alezu jan, eta, bueno, adintartoi erreixagoa manejatzeko. Zergatik? Bai, berez bai. Errexago delako benen batek. Gehioak izulako. Geo algebra eta... Bai. Osak ere igual ez dakizu zeman behar diozu. Baina, imaginatu ikastea ibaiak edo ikastea, jokese, ioiak. Pues ibaiak. Ostra, ioiak. Xili, porque... Zer ziren ere. Gero, eduki aldetik lasai hor daue bi ume mota daue. Bai, pola zelkatzea. Lehenengoa da, gurasoek ez dituzte aguantatzen umeak, ez dute, bueno, pos partikularra, hor dituzte bat entzadeu. Eta, bigarren aukera da, junda tutorea gurasoen gana, eta esan die, jo, zure umeak, markatu, bueno, errepikatu ingogu. Gurasoak ez dituzte da tutoreak, no seke, bueno, klase partikularrekin saiatzea. Tutore bak errepikatu ingogula, umea bak errepikatu ingogula, zu bakizu errepikatu ingogula, orduan lasai. Bai, estirar el txikle, bai, ondo dihoa, bueno, eiketak. Daurak pasatako ratu, bai ez. Bai. Me gusta. Ez gaude, jendea maia zerrepikatzaren alde. Baina. Baina gertatzen. Baina, kontra. Bai.
Gero, saiatu hartzen, famili bat, semela bat, baino gehiago azkana. Zabatekin hasiko zea, konfiantza, zakize, butun, bigarren ere jungoa. Porque ba, jundaneako, bie bai. Nahi. Gero, albalima bizkik. Zergatik? Edukiz berdina izango. Ba, ez da. Claro, claro. Ez ez dukiko desfasi. Baina igual te hacen dos por uno, eh? Baina hor gogor jarri bartzea, bai. Prezio politika gero sortuko geha, baina prezio politikak zan bardu oso... agresiboa. Bai. Tagero horregunda akademiak indaituzate hitz egiten, ez? Partikularretako irakas leon, zango deu. Txaiak dia akademiak. Nahi, beti. Karo, askotan egote arazua inglesakin. Jotea gurasoak eta esateute, jo, eski inglesa beharko. Karo, bai, bai. Gure makinek inglesa beharko. Gero ez du beharko, makinek. Bale, eta horretu ezkizu gurasoa eta esateizute, jo, zuk inglesa emango ez du? Esan behar da baiet. Yes. Bai, bai. Kontua hartuta, balima LHS-ikoa, red and yellow, blue and green, present simple, pronunciation lasai, porque ez du jakingo, gaina diskuratzen bat zegoen miak aparatoa daka, disimula, zebein umea, sartze baute akademi batian, denoak igu zerbitua izango ala, asko zobea. Zuk emango zuna baino. Orduan, ante todo, aurrea. Hemen prezio politikakin arduratuta zinatela, izea berezik izu ikustzaitut horrekin. Bueno, ateitut kalkulo batzuk, hinde bat azbesteko bat, bueno, ba, Euskal Herri mailako datuekin. Eta bat azbeste, 13 eurotan dago partikularreko ordua. Naiko ados, no? Bai. Bai. Batzuk zortea gaten eixio gutxio. Baina, 13 gora ez asko, eh? Bera bai. Bera bai. Bera asko, eta segun familia goraka ere, segun donostiko zeuzotan. Bai. Ba, batean gurasoak kooperatibistak. Pijoek gutxiego pagatzen dizute. Bai. Berez bai. Egia da, katerian. Egia da, egia da. Pijoen seme alabak akademiara. Bueno, segun hola da onde, manda, claro. Bueno, hor, ikusi barko zan. Total, ordua 13 euroko horratze bazu. Indalana, astrenetiko ostegunea, hau alau egun bakarrik. Eta egunero sartuta bakarkan, bilan ordu, ordu bakoitzan, bi ume, anai arreba, bizkiak, edo lagunak, ez daiteke. Ateatzen dituzu, deklaratu gabe, baina bueno, ni faltxa autonoma entzan ere, enun deklaratzen. Ateatzen dituzu, hilabetean, 832 euro. Ah, ojo. Astrenetiko ostegunera bi ordu. Bi ordu. Ua. Ah, igual ondo dago, eh? Eta gu hemen. Ostras, ba, igual aizkora. Bidean galdua. Gutzi barko eta... Karo. Igual komplementatu pixkat, ez? Egurra patzego. Ez da dena da inbeste ume. Bueno! Eukitzea. Eukitzea, eh? Eta gero ume asko esaten dute zet, baina gero ikusten dituzu, eh? Osa, jendeak ez duela umerik eukinai, jo, ba, asko daude kalean, eh? Osa... Jo, pues eso no sé cómo anda, pero la semillita la has puesto, ¿eh? No quiero baño, semillita. Claro, claro, claro. Es que Oriola la da, Oriola la da. No quiero, no quiero. Ahí va. Ahí va, humeda. Ups. Bueno, baño, bueno. Ez dali maia dengo ere, zainbeste ume, konpentsatzeko edo bada otruko badala, partikularra beti umearen etxean. Ja. Mutu hartze da. Beti raskatu daiteke meriendako iskorren bat. Jo que se. Bestela, lan bideon bat da, ere bai, jangeletan janaria ematea ze, bazkaria ematen dizute doainik. Bai, baina zebuia otean jantokita. Ja, ja, ez, ez, ez. Janaria eta umeak batera, eske... Eta ze uniforme, eh? Txaze behar, auzo lagun, bereziki. Egia da, egia da. Ze nezesea da. Lasai. Utzi nire kamistakin, bai. Bai. Sauzko laguneko janaria sorbetzaena aldu egon gero zebra bidian esaten, geldi, pasen goiala! Ez dakitze behar da honortak baina guna, beste bateako. Eta listo, egia esan hau zan, azken ohar bat bai nahiko nuke eman, askotan ez, demonizatzen ditugu irakasle txarrak, eta hezkuntza sistema kaskar batek bakarri bermatzen dugu gero 18 urtekin lan aukitzea, ez? Ez uzaude... Irakasle guztik onak izango bazian, eta eskuntza sistema ondo ongo balitz. Ez genuke partikularrik eman beharko. Oze polita gatzen. Joe, bai, irun artien ez dute. Bai. Zaldi oso polita. Eta azu zauen ian, DBH-en o batxillerren, eta izan ikusten Mesopotamia. Multiple komunak, que ere, bueno. Zertako. Eta mitosia, nara gauza bat. Eta mitosia. Dena. Fua, tio. Bueno, pues hartu apunte txukun batzuk, zelan dik urte batzuta, pues igual tokatu jotzen. Erakustea. Erakustea.
Eta ia hoy están dian ere aholkutxoak. Jo, eskerrik asko, ito. Eskerrik asko, urrengoan partikularetarako. Deitu. Vale.